eta bi marrazainak. Erdian direlarik, oraindik jende oso gutxi bildu da hemen estadio honetan, beste batzuetan. Normalean hau baino jende gehiago biltzen da, baina gaur hemen Limazolen ere bada beste partidu garrantzitsu bat, hemen kilometro gutxira, eta behar bada horregatik futbolzaleek ara joatea nahiago izan dute. Atletik eta Anortosiz taldeko jokalariak elkarri opariak edo oroigarriak ematen ari dira, eta hortxe duzue etxeko taldearen hasierako hamaikakoa. Nikos Panayotu atean, bere anaia da eskubiko atzelaria, Andros Panayotu, Haris Haralambus, Espiros Castana, Andreu Zamburic, Zangari, Estabru, Gogic, Kounas eta Rizos Kristoforu. Hoiek dira Andreas Muskalizek aukeratu dituen 11 gizonak. Ordezkoen aurkian Basos Belanarkitis, George Panagi, Andros Belanarkitis, Demetris Sergiu eta Mihalis Pampori. Esan behar da talde honek 3 baja aipagarri dituela, alde batetik Dolba egipziarrarena, hau zigortuta dagoelako, eta beste alde batetik lesionatuta daudelako Nikolic eta Axiotis. Atletiki dagokionez, oizko hamaikakoa, Juanjo Valencia, Edu Estibariz, Larrazabal, Larraintzar, Andrinua, Urrutia. Hasi da partidua, zurigorriek jarri dute baloia jokoan, Larraintzarrek dauka baloia, Larraintzarrek indartzu aurrerantz, baina zuzenean kanpora irten da baloia. Hemen ohartuko zinetenez, eguzkia aspaldi zamar estali da, eta Leicester 10-15 minutu barru gaua izango da. Berez, hor baino ordubete gehiago delako, eta horrez gainera, normala denez, hemen gaua lehenago egiten duelako, eguna lehenago argitzen duen bezalaxe. Hala ere, bero izugarria dago hemen, geldi gauden leku honetan ere. Izerditan gaude, naiz eta mugimenturik ez egin, eta egunean zehar 35 gradu inguruko temperatura izan du. Zelaia oso lehor, belar haundia, Larrazabale moztu dorain, Valverde kontrolatu du baloia, Valverde goikotxea du inguruan, dena den aurreran joate erabaki du, Valverde Garitano garrapatu nahi, ezinezkoa gertatu zaio, kontrason hortxedoa Gogic erdiratu duen gizona, baina baloia zuzenean kanpora joan zaio. Nisa Gogic, izate serbiarra dugu, baina Txipriar nazionalitatea du, eta joan den asteazkenean Espainiako selekzioaren aurka hemengo selekzioarekin jokatu zuen. Horregaitik ezagutuko duzu. Gaur egungo Anortosiz taldeko atezaina ere, Txipreko selekzioko atezaina dugu. Ander Garitano, Julen Guerrero, baloia Josu Urrutia dauka, Zelaiardian ondo mugitzen ari dira baloia zurigorriak, Ander Garitano, Larrazabal ezkerraldean, berriro Ander Garitano, goikotxea dauka bestaldean, Valverderekin jokatzea erabaki du, baina honi aurre hartu diona Kastanaz izan da. Kastanazen baloia luze, Gogic doa baloi horren bila, Larraintzarrek dauka abantaila osoa, eta Inigo Larraintzarrek baloiak kanpora bota du. 2 minutu terdi bete dira, orain arte ez da arriskurik izan atezainen inguruan. Orain area barrura, baloia Panayotuk, Larrazabal berarekin, Larrazabalek zigandari eman dio, orain Guerrerok berriro loiuko mutilaren utzi du baloia, eta momentuz Atletiken Zelaia talean dago baloia. Ander Garitano, Julen Guerrero,
Goikotxea, badu lekua Estibariz emateko, Estibarizek barnekaldia eskuinaldetik, baloia ale arantz, erdirak eta ez da txarra, Julen Guerrero kezin errematatu, Kastanasek aurre hartu diolako, eta aurre ez ezik golpe ere hartu du Kastanasek buruan. Larraintzar eta Gogic. Gogicek jarraitzen du baloiaren jabe. Orain, Larrazabalek oso ondo moztu du, Valverde iritsi zaio baloia. Bikain kontrolatu du Gasteiztarrak, Goikotxea dauka eskuinaldetik eskatzen. Nafarrak dauka baloia eskuinaldean. Eta Valverde jokoz kanpo gelditu da Marrazainaren iritzi. Berriro ikusteko jokaldia litzateke, ez dakit hemengo telebistak errepikatuko duen, baina edozein kasutan, zalantzazkoa izan da jokoz kanpoko posizio hori. Mundu guztiak usten zuen, hemen Anorthosis taldea indartzu aterako zela, baina oraingoz ez dute horrenbesteko arriskurik sortu. Inigo Larraintzar, baloia Larraintzar berak harrapatu du azkenean eta Josu Urrutiarekin jokatu du. Ander Garitanok utz pase ematerakoan, baloia Panayotuk, eta hor Punasek egin nahi zuena polita bai, baina utz egin du. Alere txaloak Punasentzat. Aitor Larrazabalek bere atezainari eman dio. Ia 5 minutu bete dira partidua zidenetik, uste dut Juanan Larrañaga gure ahotza entzuten egongo dela eta partidua ikusten. Orain arte zer esan daiteke Juanan, arratsaldeon? Kaixo, arratsaldeon. Ezan gauza gutxi, ez dugu gauza ondiri ikusten, ematen du Atletik nahiko lasai atera dela, aurrean dauken etzaia bizkat kontrolatuz da ikasiz nola jokatzen duen, eta momentu bate arazorik gabe. Nik usten dut hola eman behar duela partidua, poleki gorak ajunez, eta nik usten dut hola egin behar duela partidua. Ikusten da zelaia ez da hola batero ondo, eta askotan joko polita egin beharrean, egin beharko dutena da, lerro guztia golpe batetik pasa, ez da, eta borruka pila batean. Hemen gaudenok zelaia ondo ikusteko modua izan dugu, egia da belarra duela lekurik gehienetan, baina oso lehor dago eta belar haundia benetan. Oinetako osoa barruraino sartzeko moduko belarra. Hori behar bada movimentu batzuk egiterakoan oso kaltegarri izan daiteke jokalarientzat eta Iruretak atzo esaten zuenez, jokalariak onelako belarra haundiak gastatu egiten ditu. Joananek hortan izango du esperientzia apurren bat. Bai, belarra haundiak askoz ez zailo da baloia erabiltzea, baita korrika egitea ere ez. Askotan olako belarra ibiltzen dute jendea makala danak, ez? Partidua ritmorik gabe izateko eta poleki hurbiltzeko beste areara, ez? Jendea askarra dunak. Aukera orain, eta gola, aukera eta gola. Gogicek sartu duena, ustekabean harrapatu ditu zurigorriak, eta Gogicek oso ondo errematatu du eta aurreneko gola 6. minutuan sartu du. Lehenengo aldiz hurbildu dira Valentziaren atzingurura eta Gogicek oso ondo sartu du gola. Nik usten dut hor atzelarian utza izan dela nabaria, ez daukala baloi hori hola hartzeik hortain errez eta hortain garbi, ez? Hor falta egin behar izaten da lehenago, area sartu baino lehenago, eta nik usten dut pixka bat itxoin egin dutela aber bat emate baloiak entzen dio, baina hiru atzelariaren tartetik bola pasatzea oso kezkagarria da. Gaizki atzelariak hor, Atletiken arean, eta orain Valverderen errematea kanpora. Egia esan Goikotxeak egindako erdirak eta ondo bideratuta eta neurtuta zikoan, baina Valverdek gaizki errematatu du. Eta gauzak aldapagora jarri zaizkie zurigorriei, hasita berehala, 6. minutua. Orain beharko dutena da burua ez galdu momentu honetan, ez? Segi bere lana egiten, ez markagailuari begira, eta presioa handiagoa egin, nik usten dut, egin pixkat taldeak erakutsi behar duela, kalitate gehiago duela, eta maila hobea daukala. Orain dago benetako partidua Atletikentzako. Rizos Kristoforu izan da Larrazabali falta hori egin diona, eta epaileak Adanaz Uzunov bulgariarrak lasaitasuna eskatu dio. Hortxe da gola sartu den gizona, Gogic, inork ezer egin gabe lurrean hori da. Julen Guerrero,
Baloia Ander Garitanorentzat. Garitanok egalera. Hortxe da Edu Estibariz. Estibarizek erdiratu egingo du, baina baloia Zampuritzen gorpuztera joan da eta alboko sake Estibarize berak egin du. Josu Urrutia. Josu Urrutia Balberderekin jokatu du. Balberdek horregin izuna zaila, ala ere ondo irten zaio. Garitanoren baloia Larrazabalentzat. Larrazabalek ez du lekurik. Ondo gainditu du jokalari bat, bigarrena ezin, pase atzerantz, Garitanoren erdiraketa, eta hor, Nikos Panayotu atezaina da nagusi. Base amaterakoan. Huts egin dute. Txipriarrek. Josu Urrutia orain. Edu Estibariz. Barriro Josu Urrutia. Julen Guerrero. Basea Larrazabalentzata, eskerraldetik. Erdiratzeko modu Larrazabalek, hortxe doa baloia. Zigandak nola ala ikutu. Urrundu egin dute atzelariek. Garitano. Eta baloia Pounasek dauka. Hortxe da Punas egalerantz Aralambusentzat. Berriro Punas. Zaburitsek ikutu du baloia, baina Larraintza Rosondo gurutzatu da hor. Ander Garitano, Garitanoren pasea oso ona Goikotxearentzat, Goikotxeak baduleko aurrerantz joateko. Erdiraketa eta kornerra izango da. Zurigorrien aldeko aurreneko kornerra. Honelako jokaldiren baten berdinketa lortuko balute, lasaitasun galanta izango litzateke Zurigorrien. Bai, eta gainera hor kanpoan gol bat egiteak asko esan nahi du, ez? Berdinketa balimado guztira bi partiduetan, kanpoko gola balio dute bikoitza, eta nik usten dut oso importante dela talde batentzat kanpoan gol bat egitera. Gaizki atera du Goikotxeak baloi hori. Gero Josu Urrutia izan da kanpora bota duena. Alboko sakea etxeko mutilentzat. Karalambusek egingo du alboko sakea. Zamburitzekin jokatu du. Hortze da Zamburitz. Baloia Estabruk dauka. Julen Guerrero Zangarizekin burrukan, falta. Azkar atera dute. Larnakakoek falta hau. Panayotu. Eta baloia kanpora bota duena. Aurrelari Txipriarra bera izan da epailearen iritziz. Behar bada falta ere egonda hor, baina ez du horrelakorik ikusi epaileak eta marrazainak ere ez dio ezer esan. Josu Urrutia. Josu Urrutiak Estibarizi eman dio. Goikotxea. Goikotxeari baloia kendu egin diote. Andrinua orain, berriro Goikotxea. Garitano. Ziganda. Zigandak ez dauka inor laguntzeko atzeran. Bota behar izan du pase hori Guerrerorentzat. Valverderi falta. Ostikada eman dio Kastanasek. Jokalari gogorraren fama du gizon honek. Eta jokaldi honetan behintzat erakutsi du. Izkor atera du Larrazabale. Josu Urrutia. Josu Urrutia gutxe egin du pase amaterakoan. Zaralambusek ormaren egin du Gogitxekin. Gogitx ez da iritsiko, beraz alboko sakea Zurigorrientzat. 13 minutu beteko dira hemendik lasterrera, bat eta huts Anortzoziz taldea aurretik markagailuan Gogitxek. 6. minutuan sartutako golari esker. Orain arte, Txipriarrek ez dute arriskuri sortu Valentziaren ateinguruan, baina iritsi diren lehenengo aukeran gola sartu dute. Bai, bere sistema da
garbia, ez libero batekin da bi markatzaileekin, bi galeko jokalariak atzekoak erdira joaten dira, zelai erdiri laguntzera, ez? Eta zelai erdi hortan egiten dute presioa, denak hor batera. Hau da, jokatzen dute kontrarasora garbi, behaien nahi dute atletik erabiltzea baloia, eta gero kontrarasoan baloi hori lapurta kontrarasoan ateratzea, ez hori garbia da. Atletik egin behar duena pazientziak asko eduki, pelota asko mogituz, eta batiz bat egaletatik sartu. Gaina ikusten dugu jende handia dela, mutila handia diala, eta mina alde hortatik egingo diote, ez? Erditikan oso zaila da mina eta ekipo honi. Larraintzarrek ondo bota du baloia kanpora. Andros Panayotu, 28 urteko atzelaria izan da alboko sake egin duena. Andreu baloia egaleran. Hortxe da Stabrou. Baloia Kastanasek darama. Kastanasek ondo eman dio Pounasi. Berriro Kastanas. Kastanas eta Garitano burrukan. Garitanok baloia kanpora irten aurretik ikutu du. Baina Andreu karrapatu. Eta orain Josu Urrutiak Rizos Kristoforusi egindako falta. Kastanasek azkar atera du baina ez ondo. Dena den, falta hori berriro atera behar da. Hori da Atana Zuzunov epaileak adirazi duena. Azkar atera dute falta, baina luzeegi, inorrez egoen horre rematatzeko, ateko sakea Juanjo Valentziarentzat. Momentu honetan ikusi dugu beste taldeak ez dulako olako kalitaterik eta ez dulako olako jokorik, ez? Kontrarasoa jokatzen du eta beste gauzarik ez du egiten, ez? Nik uste dut Atletikia ikusi dula beste taldea zer dan eta beraren bila joan behar dula. Arriskurik hartu gabe, baina nik uste dut presioa pixkat gora egin behar dela eta bere maila erakutsi behar dula, hori nik uste dut garbi dagoela. Bestela oso zaila izango da gol bat egitea. Pixka bat gorago, presioa gorago egin behar dute eta baloi horiek lapurtu eta azkar bukatu. Nik uste dut momentu honetan Atletik bildur bezala daola, ez? Ikusten aberse pasatzen ari da, baina ja bada ordua erantzukizun hori hartzeko partiduan berak. Base luzea eta aukera Kipriarrentzat berriro, oraingo honetan Larrazabal oso ondo gurutzatu da. Ona Larrañagak esaten duenez, Kipriarren asmo horixe da, zurigorrien atzekaldea ustegabean harrapatzea, eta berriro ere, ia lortu dute euren helburua. Base neurtua emon diote Rizos Kristoforuri, baina oraingo honetan Larrazabal oso ondo gurutzatu da. Josu Urrutia, hortzi duzue, lehen aipatutako pasea, ez egoen jokoz kanpo, baina Larrazabalek oso ondo hartu dio aurrea. Aukera orain zurigorrientzat izan daiteke, dena den Zigandak ez du ondo kontrolatu, Ander Garitano nagusitu da jokaldi horretan, eta hor falta, egon da. Atzekaldetik egin dio sarrera lehenago aukera izan duen jokalari berberak, Rizos Kristoforuk, eta Larrazabalek ipiniko du baloia jokoa. 17 minutu betetzen dira momentu honetan. Ordoa baloia, Lapikoran. Estibarizik ikutu du buruz. Garitanok eskuinez jaurti, baina eskuina beste bera hankarik onena, eta baloi hori ezin zuen beste erabatera errematatu. Buruz, Andrinuak atzeran. Goitzek hor behar bada falta ere egin dio, baina hala ere, baloia atezainaren garaino iritsi da, eta epaileak ez du ezer. Garitanoren pasea txarra. Aralambusek atzeran. Zangarizek berriro atzera. Bouna zentzak. Honek oraindik atzerago. Hortxe da Andreu. Stabruk. Jokoz kanpoko posiziorik ez dago Marrazainaren ustez. Aukera Panayoturentzat, Panayotuk erdiratu. Irriz egin dute Kipriarrek eta horri esker
Zurigorriek ondo atera dute baloia inguru hortatik. Baina jokaldia arriskutsua izan zitekeen. Julen Guerreroren pasea, Valverde beste movimentu bat egiten ari zen. Andrinuak Josu Urrutiari lagadio. Estibari. Estibarizek Urrutiari. Ander Garitano. Garitanok Larrazabal du laguntzeko, baina bera jaurtitze erabaki du. Ez du Larrazabal eskerraldean ikusi, eta bakarri zegoen Larrazabal. Bazuen leku aurreran zioateko eta area barruraino sartzeko ere. Ez dakit Txemi Galarraga entzuten dagoen, horrela bali, ea Iruretaren aginduak zeintzuk diren. Txemi Galarraga entzuten duzu? Ez dirudi entzuten duenik. Beraz, geuk jarraitu beharko dugu hemendik, partidu honetan gertatzen dena kontatuz. Zamburic, baloiaren jabe. Baloia Rizos Kristopoluik dauka. Oraingo honetan pasea luzeegia da, eta gainera, jokalari bat gutxienez, legez kanpoko posizioan zegoen. Ander Garitano. Josu Urrutia. Baloia Estibarizentzat. Honek Goikotxearekin jokatu du. Goikotxeak bi aldiz egin du jokaldi berbera eta azkenean bere falta. Puntu bat falta zaio Goikotxeari. Txispa hori ez dauka behar bada oporraldirik ez duelako izan edo oso egun gutxi izan dituelako. Bestela horrelako jokaldietan Goikotxeak hori baino zerbait gehiago egin dezake Joanan. Bai, nik usten du baiet. Bera eta nik usten den mundialean ondean jende horri falta zaiola txispa hori, behar duen txispa hori. Eta gainera, honek ez balima dauka eta zelaia dagoen bezala egon da, ondik eta txarra Goikorentzat, ez? Baina nik usten dut Goikok. Hor, atezainak erdi utz egin du, Garitano harria barruan, lurrean hori da, ez du, epaileak ezer ikusi da, bai, falta ikusi du. Falta ikusi du, area ertzertzean izan da, Ez dakit barruan izaten izan. Ez barruan, eretzako barruan izan da, hori penalti garbia da. Falta ikusi du eta ez da usartu penalti bitatzen eretzako. Nire ere barruan izan dela iruditu zait, ikur ezagun, atezainak utz egin du hor, Ander Garitano konto kontrolatu, barrura zikoan, eta izatekotan marran bertan edo hor nun baizen, eta marran izan ezkero barruan. Barruan da. Bueno, hemen lehengo igandean entzuten berbera egiten duten, ez? Gol hori sartzen duten da bizkala azaitzen diran eta ja berriz neurri hartzen dioten taldeari. Ez dakit bideo hori entrenatzaileari Andreas Muscalisi helduko zitzaion ala ez, behar bada gol hori ikusita izango du. Ikusita balima du, nik uste beste aukera bat hartu behar dela, ez? Urrutia eta hor dago jende hona da jaurtiketa hauek egiteko ere. Julenek jaurtiko duela ematen du. Eta orain txartela, ikur dezagun, Zamburitzentza eta txartela, 21 minutuan, behar den lekuan ez jartzea gaitik. Ikur dezagun, zer gertatzen den jaurtiketa honetan, Josu Urrutia, Julen Guerrero, ez du balio, beste txartelen bat, eta oraingoa, zazpi zenbakidun, Zangari zentzat izan da. Zangari zentzat txartela. Azkenean, jaurtitzen zuten. Hortxe doa, Julen Guerreroan jaurtik eta kanpora. Bitan gauza berbera egitea zaila da. Nik ustean dut hor beste gauza bat egin behartutela. Askotan konfiantza handia daukate Julen Guerreroekin, baina jokaldi hau ikusita zaukaten hauek, ez? Hor ez zietik inor mobitu, atezainare gelditu da. Nik ustean dut hor aldatu egin behar dela zerbait. Baloia kanpora bota dute etxeko jokalariek, Goikotxea toka orain hanketan, berriro alboko sakea, Punas izan da. Azkeneko momentu baloia ikutu duena. Goikotxea.
Goikotxearen pasea, Zigandaren jaurtiketa atezainak, urrundu eta gero Kastanaz izan da baloia kornerrera bota duena, badirudi Zurigorria pixka bat bizkortu direla. Ikur ezagun korner horretan zer jaurtitzen den, Valverdek jarri du baloia jokoan, horrela ez dago gozondirik egiterik. Pasea Gogitxentzata, Larrazabalek ondo hartu dio aurrea, kanpora baloia. Aukera euki dituzte, Atletik ematen doia partiduan sartuta daula eta partiduaren bila joan dela. Ikusi dio aurrean ez daukala talde on bat, ez? Bakarrik egon berdala oso konzentratuta batiz bat atzekaldean, ez? Baina ematen duia Atletik partiduan jabe dela eta nahi dula gol bat egitea. Josu Urrutia Goikotxeari, honek Estibariz eman dio. Berriro Josu Urrutia, Anter Garitano. Larrazabalek badu lekua, baloia ematen baldin badio, hortxe dauka loiukoak, aurrera Larrazabal, bigarrenare gainditu nahi du, hor zail dauka, erdirak eta itxia, atezainaren eskuetara. Bueno, hortikan egin behar du Atletik, ez, egaletatikan. Bai Larrazabalek alde hortatikan, bestaldetikan Goikok, eta bat izbak Goikori mamortzaio jokoa, ez? Berak badoka kalitatean nahiz eta txispa pixka falta, baina berak hartu behar du erantzukizun hori taldean, eta Goikori jokoa mate bali miote, honek aukerak ekarriko ditu, oso erdirak eta onak egiten ditulako. Orain Edu Estibarizek egin du falta. Anortozizeko ez dute prisa hondirik falta hori jaurtitzeko. Baloia Jaralanbuzuik dauka. Berriro atzeran, Andreurentzat, honek oraindik atzerago, Nikos Panayotu atezainari eman dio, Ostiko indartzu aurreran, Andrinuak ikutu egin du, eta Larraintzarrek Valentziari eman dio. Edu Estibari. Goikotxeak ondo gainditu du Jaralanbuz. Bakarkako markarketak egiten dituzte Txipriar jokalariek. Julen Guerrero, Kastanazek ondo gainditu du Portugaleteko mutila. Eta pasea ematerakoan gaizki ibili da orain Andros Panayotu. Josu Urrutia. Urrutiaren pasea inorentzatez. Baloia Panayotuk ikutu du. Eta hor, baloia atezainaren zata. Zurigorriak nagusi dira zelaian. Baloia ondo mugitzen ari direlako eta beste alde batetik Anortozizek ere lekua uzten dielako. Valverde ez da heldu. Huts egin dute pasea ematerakoan. Guerrero, Ziganda, berriro Julen Guerrero. Kontrako movimentua egin du Valverdek. Azkenengo metroetan ez dira moldatzen ari Atletikekoak. Oso zaila da, horre erditikan jokaldi horiek egitea. Nik uste dut, irikin behar dutela. Bai behaiek eta bai Anortoziko atzelari guztiak irikin behar dute. Zelai osoa hartu behar dute jokatzeko Atletiko. Hor erdian, jende guztia erdian dago. Eta hortik oso zaila da pasatzea.
izan diren arazoiek konpondu direla, eta berriro ere gure ahotsa behar den moduan entzuten dela, une batez egundoko zaratak iristen zitzaizkigun belarritak. Ondor, Zurigorria, naiz eta gero Edu Estibarizen erdiak eta oso ona ez izan, Julen Guerrerok jaurti eta atezaiak gelditu. Eskat, bere atletin joko hori izen behar du, ez? Presioa goian egin, lapurtu eta askar bukatu, ez eman denbora atzelariari kokatzeko berriro ere, ez? Nik ustean atletin jokoa hori dela, baina batiz bat presioak gora eginez. Beti presioak gora eginez, atzelariak ondo konzentratuta eta lekoa ondo hartuta, bate arriskurik euki gabe behaiek, beti buruakin jokatu eta gauzak ondo ipini, atzelaria ondo ipinita duen momentutiken. Hasi behar da presioa egiten gero. Valverderen pasea, ezin izan du, Ziganda kontrolatu. Andreuk Zaralambusekin jokatu du. Alboko sakea, etxeko taldearen zata. Larrazabalek bere atezainari eman dio baloia buruz, ia zelai erditik. Eta honek, Inigo Larraintzarrekin jokatu du. Josu Urrutia. Josu Urrutiak, Garitan hori. Garitanok ondo ikusi du Estibariz, honek erdiratu egin dezake, hortxe du erdirak eta ez da txarra, eta Valverde hor beste dozen gauza egiteko modua zuen. Horrela gola sartu balu, oso polita izango zen, baina bazuen ikuste pasatzen usteko aukera edota gelditu eta jaurtitzeko ere. Bai, eta bere atzean basun beste bat, nik usten dut askarregi jodula, basuen denbora beste gauza batzuk egiteko. Hor ikusten dugu Zigandare bere atzean dagoela, eta nik uste dut baseola garaia beste gauza batzuk egiteko ere. Baina, bueno, hori behar da atletik, ez? Oine egaletatik ondo sartu dira, arriskoa sortu dute, eta pazientzia auki behar dute, arrisko horiek sortze balima dira, etorriko da gola. Baloia, kanpora joan zaio orain. Rizos Kristoforuri. Josu Urrutia. Andrinuak. Estibarizi. Hortze da Goikotxea. Goikotxeari baloia kendu egin diote, alboko sakea. Atletik entzat. 31 minutu bete dira, bat eta huts. Anortzoziz nagusi da markagailuan. Goikotxea. Larraintzar bakar-bakarrik atzekalde hortan. Josu Urrutia. Garitano gaurrera jarraitu nahi du, baina falta. Egin dio Rizos Kristoforuk. Atzetik egindako sarrera izan da eta txartela aterako dio seguru asko epailea. Horrela da. Bai, txartela, nik uste merezitakoa zela, Garitanok berriz basi joan da atzetikan sartu zaio, nik uste txartel merezia dela. Baina hor jokaldi hortan ikusia Garitanok ez zula inor inguruan apoiorik baloi bat emateko, ez? Nik uste jendeak geldik dagoela, movimento gehiago behar dela. Atletik momentu honetan Urrutiak eta Garitano daukenen baloia ez dia mobitzen goian ondo. Nik uste dut zulo gutxi aurkitzen dutela eta movimento gehiago behar dela. Orain Andrinuak egindako falta ikusi du hor. Epailea. Markaketa hau ere latza izango da. Euren jokalaririk onena Gogic. Internazionala baita. Mutila handia. Goitik eta betik ondo dabilena. Eta horren adibide berak sartu duen gola. Zurigorriak atzekaldean deskuidatu egin dira une batez. Eta aukera hori aprobetxatu du Gogic. Baloia Lapikorantzoa, Juanjo Valentziak, bi aldi behar izan ditu baloi hori gelditzeko. Ezen batere erreza, baina harrapatu du baloia.
Hori behar du Valentziak ez, hau jende handia da, eta berak eskuakin nola ateatzen den, baloi hori eta berak ate behar du, hobeto beha hartetzea atzelaria baino. Hemengo publikoa gustora dago, euren talde egiten ari den jokoaz, bat eta utzeko emaitza. Momentuz, Anortosizentzat oso ona da, baina zurigorriek espabilatu egin beharko dute. Andrinuaren pasea ezin izan du Valverde garrapatu. Josu Urrutia zelai erdiak. Zigandak Estibariz eman dio. Estibarizek Goikotxearekin jokatu du. Goikotxeari hor estio faltarik egin epailaren iritziz, eta orain jokoz kanpo gelditu da Gogic. Ez dakit ba, oraingoan ere zalantza dauka. Zurigorriak aurrerantz joan dira Gogic. Jokoz kanpo usteko asmoz, eta Marrazaina bandera jaso du. Baina oso denpora gutxian egindako movimentuak izan dira horiek. Bai, movimentu arriskutsua izaten da hori, hor kontu zibili behar da. Nik uste atzelariak nahiko kontu zibili beharko dela momentu horietan, ez? Gainera, ari dira Txipren jokatzen. Josu Urrutiaren utzarain, Gogic entzat aukera, berak egin nahi du dena, jaurtik eta Juanjo Valentziaren entzat. Jokalaria besta txarra, baina ez da horren besterako ere. Ez, hor maila ona emango du horien artean, ez? Baina gainera, olako jokalari batek egiten duna da, bera baloia dunean, bera bukatu dena. Ez du ingurukari ematen, bera ikusten da beste maila baino gehiago dela, eta nagusi dela horrez, eta gaina inok ez dio ezer esaten. Oin egin duna, beste aukera bat basuen hor. Aukera orain Valverde dauka, Valverde Julen Guerrero, utz egin dute azkenean Valverdek eta Julen Guerrerok, baina aurrez izan behar da, Portugaleteko mutilak falta egin diola, naiz eta epaileak ez ikusi. Falta garbia. Jokalari Txipriarrari heldu egin baitio kamisetatik. Bai, falta garbia izan da. Baina olako aukera aprobetxatu behar dira, ez? Epaileak ez du ikusi, eta gaina jokaldi bazen arrisku handia sortzekoa. Eta azkenean ez dute zer egin. Falta orain zelai erdi inguruan, Anortosizen alde. Jabo Iruretak aspaldian jarri ditu beroketak egiten, Mendiguren eta Alkiza. Orain, Larrazabalen falta ikusi du hor. Epaileak. Baina baloia Txipriarrek jarri dute baino pizka bat atzerago ipini behar da. Kontu zibili hartu dute, jendea handia du hemen, eta hau arriskutsua izango da, ez? Nik usten dut oso konzentrazio handiak inon beharko dutela. Juanjo Valentziaren irteera, baloia pizka bat urrundu egin du, inork ez ikusteko nahikoa izan da, baina kornerra aterako dute etxeko jokalarie. Eta kornerra ateratzera falta jaurti duen jokalari berbera. Samburic, Serbiarra. Hortxe doa korner jaurtiketa, eta Kuko Zigandak urrundu du baloia. Jaurtiketa orain, Edu Estibarizek jarri du bere hanka. Eta jokoz kanpo. Baina Marrazainak bandera oso berandu altxatu du bandera Marrazaina. Ikusteko jokaldia izango da, Bai. Hori ez dakit jokoz kanpo egongo zen. Atzelariak ateratzen egin momentuan, gaina baloia pasaren momentuan bere gainetik igual izango zen, baina baloia ikutun momentotikan nik ez dut uste jokoz kanpo egongo zenik. Orain Valverderi egin dio falta Kastanazek. Garitanoren erdiraketa Atezainarentza. Indartzu atera du Atezainak, Gogicen bila. Falta egin du Gogicen falta. Hemengo publiko azarratu eginda, baina falta hori
ikusten ez duena, edo izututa dago, edo bere zitzua da. Otxiprekoa da, Anortozin aldekoa, ez, baina falta garbia izan da, hor basatzen dena askotan da aurrean dagoena Larraintzar eta Serbio hau oso desberdina dira, bat oso altoa da eta bestia txikia, eta korputzarekin askotan jokatzen da, baina nik uste eskua ondo sartu diola eta falta nabarmena izan dela. Estibarizek bere atezainari eman dio baloia. Larrazabalek Garitanori. Honek Josu Urrutiarentzat. Guerrero. Guerrerori aurrea hartu dio Zankarizek. Garitano Panayoturekin burrukan eta Panayoturi baloiak kanpora joan zaio. Larrazabal eta Larraintzar elkalekin jokatuz. Goikotxeak atzerantz. Josu Urrutia berari eman dio barrio baloia. Egaletik Estibarizek barnekaldi egiteko aukera du. Valverderen asmo ona, baina inork ez dio ulertu eta ezen erreza ulertzea ere. Ez, nahizun goiko ikusi du, atzelarian bizkarra hartuta zaukala eta ari ematea nahi izan dio. Oain, nik ustean dut erdiraketa bat hobea izango zela. Ez da gaizki behian jokatzea, oso jende altua da horratzean, eta nik ustean dut ona dela behetikan jokatzea. Arazo gehienak horiek atzelariok ikuste behetikan jokatzen ari denean, ez da? Askotan ona izaten da hormakoak o bat-biko jokaldiak egitea. Larraintzarrek ikutu du baloia, Ziganda kontrolatu, ondo eman dio Garitanori, Garitano Guerrerorentzat. Guerrerok Josu Urrutiari laga. Urrutiak jokoa lasaitu egin nahi du, Garitano, berriro Josu Urrutia. Goikotxeak atzera. Konfiantza pitimba falta dute zurigorriek. Eta gainera kontraerazoan arriskuren bat izango ote duten beldur dira. Orain Andrinoa eta Govic. Ez dauka inor laguntzeko Govicek. Berak egin nahi du dena, eta hori ezinezkoa da. Falta dirazi du epaileak. Horrez dutuzte inolako faltarik egon denik, bere burua. Baloia oso luze bota ondoren. Lurrera bota duela iruditu zait. Baina epaileak falta ikusi du. Eta hoxi jaurti beharko dute Txipriar. Jokalari hau nahiko ona da, ez da askarra, abila hor ikusi da badukela esperientzia, galduta ikusi baloia eta erori eginda, falta bat pitatu diote, baina ikusi dugu jokaldi hortan atletikoak Ikor dezagoen jaurtiketa eta bigarren gola, oso ondo egin dute jaurtiketa eta Pounas izan da areaz kanpokaldetik, boleaz baloia barrura bota duena. Ez zinestekoa dau, Jaun Andreok, Pounasek egindako errematea oso ona. Bai, oso ona, gaina oso landuta zeon falta hori, nola atea duten, nola izan da dena, baina atletikoak ematen du lo daudela, ez? Nik usten dut hor denak beste erantzukintzu bat eduki behar dutela, hor ikusi dute bakarrik bat, hor bat ematatea behar du, ez? Nik usten dut nahiko loa hartu ditula, harrapatu ditula denak. Orain gauzak, beltzago jarri dira zurigorrientzat, 2 eta 1. Eta atzeen aldirako 2 minutu terdi falta dira. Ikusiko dugu Jabo Iruretak. Zer erabaki hartzen duen atzeen aldian, baina gauzak asko aldatzen ez badira, emaitza oso txarra. Bai, txarra, momentuz txarra da. Atletik gola egin behar du Derrior. Gaina maitz honekin da gehiago, gola egin behar du,
Oain ja arrisku gehiago hartu behar du eta behaien bila joan behar du. Nik uste dut hori garbi daukatela, bestela gauza oso gaizki ipiniko zaizkio. Gaina bite utzeko maiz batekin Samamasia etortzea asko komplikatzea da hemengo partidua. Garitanok ondo, baina hori dena egitea ia ezinezkoa zen. Atezaina toko baloia. Josu Urrutiak ez du kontrolatzerik izan zelai erdian. Hortxe doa Pounaz. Bigarren gola sartu den gizona. Hemengo jokalariak. Iran baino gehiago ematen ari dira gaur. Eta bi eta utzeko emaitzaz, are gehiago. Julen Guerreroren falta orain. Julen Guerrero eta Zangarizen artean denetaritago. Batez ere Txipriarra bere gain-gainean dagoelako partidu zoazean. Berriro ere utza atzekaldean. Zurigorriek, Garitano eta Larrazabal ez dira elkarrekin ondo moldatu. Ematen du talde urduri dagoela. Lehen bukatzen den lehenengo zati hau konpotzen duten dena eta beste ilusio batekin ateatzen dira bigarrengoan ez. Momentu honetan jendea urduri dagoela ematen du eta baloi asko galtzen dute. Baloiak kanpoan zegoen Txipriarrek erdiratu dutenerako. 54 minutu terdi. 2 eta huts Anortzosis taldea aurretik markagailuan. Josu Urrutiaren pasea, Goikotxeak ezin harrapatu, Kastanazek. Atera du baloia inguru hortatik, Edu Estibarizek. Valverderi eman dio. Valverde Guerrerorentzat. Guerrero eta Goikotxea. Goikotxearen erdiraketa. Atezaina justu-justuan ikutu. Ander Garitano iritsiko da baloi horretara. Badu erdiratzeko lekua, baina erdiraketa hori negargarria da. Ander Garitano erdiraketa oso txarra egin du. Edozein gauza egiteko aukera zuen. Eta amaitu da. Amaitu da lehenengo zatia, 45 minutu eta 20 segunduko iraupena izan du. Horan Larrañaga gauzak okerrago ezin daitezke egin atzekaldean batez. Bai, nik uste dut gauzak horratzean. Aldetik ez dut uste. Jabo Iruretak. Inor aldageletan utzi duenik. Oraingoz behinik behin. Eta Anortzozizen ere ikusi egin beharko dugu, baina ez dut uste. Permari, bai, ematen dik Garitano kendu dutela eta Mendiguren atea dutela, aldaketa bat... Bai, Mendiguren, bai, orantxe bertan ikusi dut. Orantxe bertan zelairatu da Mendiguren, eta egia da, Mendiguren zelairatu duela Garitanoren ordu. Baloia jokoan jarri dute. Etxeko taldekoek, hortxe da Mendiguren, baloia kanpora. Ikusi beharko du ze ondan aldageletara sartu dianean, nolako aholkoak eman dizkioten, baina nik usten dut gora behira atea beharko dutela. Gola egin behar da derri horrez, jendea nik usten dut espabilatu egin behar dula, nahiko makal jokatzen da, beroagatikan, zelaiagatikan, ez dakiz zergaitikan, baina nik usten dut txispa gehiago atea behar dula, eta partiduan bila joan behar dutela. Josu Urrutiak ondo harrapatu du baloia. Goikotxeari eman dio. Goikotxeak erdiraketa oso itxia, eta atezainak baloiari kanpora joaten utzi dio, baina antzerako erdiraketetan Goikotxeak golak ere sartu izan ditu. Bai, sartu izan ditu, mundialetan sartu zuen olako gol bat. Ez dakit, ja erdiraketa egiten ditu, no jaurtiketa egiten ditu, ez dudan ipini beharko dugu hori. Eta epaileak orain Nikos Panayotu atezainari bizkor ateratzeko esan dio, ez denporarik alperrik galtzeko. Valverderen kontrola ona,
Julen Guerrero, Zigandari eman dio, Zigandare barruan erori da, ez da faltarik izan. Jokalari Txipriarra baloia garbi kendu baitio, zelai erdian ala ere, Anorthosis taldeko jokalari bat lurrean da min hartuta, eta horregaitik, bota dute baloia kanpora bere taldekide. Hor ikusi du aukera horiek ez dago barkatzerik. Nik usten dut olako aukera bat eukidezkeo joan behar da gola egitea. Gola egiteko gogoakin eta hanka sartzeko gogoakin. Ematen du bildur pixkat egon dela jokaldi hortan. Nik usten dut gogor junezkeo ez dela zer pasatzen da. Gogoe oki behar dugu ikusi du jokaldian ez. Nahiko bigun juten da hor baloi horren bila. Eta atzelaria alderantziz gogor ez. Bioien joko hori dalako. Bizka bat gogortasun hori eta konzentrazio osoakin jokatuz, da gogo biziakin. Orain zurigorriek kiroltasunez baloia berriro kanpora bota dute. Eta alboko sakea. Txipriarrentzata. Hortxe da Zamburic. Estibariz nagusitu da jokaldi horretan. Badu erdiratzeko aukera, kornerra izango da. Kornerra Atletik entzat. Goikotxeak aterako du kornerra. Lau jokalari zurigorri area barruan. Beste guztiak ertzean. Ezin inork errematatu, orain mendigurenek errematatu, Andrinua eta baloia marratik, bertatik. Atera du Txipriar jokalari batek Kastanasek hain zuzen. Aurreneko errematea mendigurena izan da, asko pentsatuta egin du, gero erretxase aprobetxatu du Andrinuak, baina Kastana zegoen. Zutoinaren ondoan baloia urruntzeko, hortxe duzu, mendigurenek ondo kontrolatu du, jaurti, atezaina nola urrundu, hor saltza ondizamarra, Andrinuak ikutu eta Kastanasek kanpora bota du. Gusten dugu Atleti gogozatea dela, ez? 3 minutu hauetan, ja, 3 aukera ditu, goiko nerdiraketa hori Zigandana, eta oina Andrinuaren hau ere. Nik usten dut gogo bizizatea dela, eta ikusten dula ja partiduan bila joan behar dula garbi. Nik usten dut momentu honetan Atletik bihotz honakin atea dela, joko azkarra egitera. Valverderi falta egin dio Kastanasek. Jokalari hau Gasteiztarraren doble ingurukoa da. Eta ez du erreza izango bere markaketa gainditzea. Gainera, hemen behintzat oso gogorraren fama du. Eta etxean badu, kanpoan ere ez da gutxiago izango. Kanpoan normalean lasaitzen dira pixka bat. Etxean jendearen inguruan eta bere zelaian gogorragoa izaten dira beti. Falta jaurtiketa honetan, probetxurik ateratzen duten ala ez ikusi behar orain. Josu Urrutia, Larrazabal, Guerrero. Epaileak, berelekuan, jarri nahi ditu. Anorthosiseko gizonak, hortxe da Larrazabalen jaurtiketa desbideratua kanpora. Denbora pilean atea gabe, gaina azkenean atea dutenean ja Anorthosiko jokalaria aurrera etorri dira, ez? Nik usten dut hortzela 9 metrorik, hortze 6 o 7. Baloia jo baino lehena hoia 3 jokalari gainean, oso zaila zen hor ondo jaurtitzea. Nikos Panayotu atezaina izango da baloia jokoan jarriko duena. Bigarren zatiko, 6. minutua beteko zaigu hemendi lasterrera. Eta Andrinuak falta egin omen dio orko gitxi, guri alderantziz iruditu zaigun arren. Korputzak egiten du lan handia, hor Andrinua lan gogorra dauka gaur horrekin. Aurrean ez dauka jokalari askarra, baino bai korpus guztiakin jokatzen duna eta esperientzia handia duna. Julen Guerrero. Josu Urrutia. Julen Guerrerori benetan sarrera itxusia eta denporaz kanpo egindakoa. Egin diote, baloia berak beste taldekide bati eman ondoren, baina epaia ez da hortaz konturatu. Goikotxeak egin duen pasea benetan inozoa. Andrinuak atezainari eman dio,
Hortxe da, Larraintzar, Larrazabalek, berriro Iñigo Larraintzarri eman dio. Nafarrak Josu Urrutia ikusi du zelai erdian. Julen Guerrero, hortxe doa Julen Guerrero, pasea Mendiguren entzat, Mendigurenek ez du hanka indarrez hartu, eta horrela baloi aurreran zeramatea oso zaila da. Bai, hemen joan behar da, behai gehirian bezala, hilo biziko partidua da momentu hontan, eta gogor sartu behar da hanka. Nik usten dut gogo biziakin egon behar da zelaian, da konzentrazio handiakin. Josu Urrutiari egin diote orain falta, area ertzetik 10 metrotara, Valverdek atera du, baina hor atzelariak prest zeuden baloi hori ateratzeko. Edu Estibaritek ikutu, Kastanasek urrundu, Iñigo Larraintzarre beste horremeste egin du, eta Julen Guerrero eta Ziganda jokoz kanpo gelditu dira. Atletik ez du etzi behar, nik usten dut egin behar dula segi presioan bukatu arte. Enaz dio gotzagen. Nik usten dut aukera auki ditula, 3-4 minutun, berriz ere segi behar dula bertan, ez etzi, gauzak hala egin, presio handiakin jokatu, tensioakin, eta gogor jokatu eronean, gogor behaien era ipini momentu batzutan, ez? Nik hanka sartu behar denean, hanka sartu behar da. Ez dago aukerarik emateri behaiei baloia jokatzeko. Banaiotu zen jokaldia, Josu Urrutia berenatu du baloia. Ondo Josu Urrutia, Julen Guerrero, Mendiguren orain. Badu leku aurreran zioateko, baina joko lasaitze erabaki du, eta Larrazabali pasatu dio. Larraintzarrek erditik eskuine galera. Estibari. Goikotxearen pasea Valverderentzat. Valverde area ertzean, ezen batera erreza hori kontrolatzea, horregaitik baloia luze joan zaio. Eta azkenean Valverde bera izan da, baloia kanpora bota duena. Jaralambuzekin ari zen hor. Urrukan eta Gasteiztarrak ikutu du. Bai, Pedro Mari, ez dakite entzuten didazun. Larraintzarrek ikutu du. Andrinoak ondo Estibarizi. Estibarizen pasea txarra. Baina Julen Guerrero nagusitu da. Haze burruka daukan Julen Guerrerok. Hor dagoen zazpizengoak idun Zangarizekin. Orain falta egin diote Julen Guerrero hori, baina epaileak jarraitzen utzi du. Gogitzen pasea eta Larrazabalek buruz kornerrera. Jokalari honek badu zerbait. Bai, esperientzia handia eta behar teknikaldetikan hona da. Gauzak gaina lasai egiten da, bita guzti joazte, ondik eta lasaiago, eta bere maila azaltzen ari da, ez? Baina nik ez dut uste beste munduko gauza bat denikan, ez da olako jokalaria, hemen ikusten duen jokalari on bat bezalakoa. Hor maila ona ematen duna, baina ez du gauza handik erakusten hortikan aurrea. Egin behar dena da atzean konzentrazio handiakin jokatu, besterik ez. Aukera, hor berriro, Txipriarrentzat, izan da estualdia, Zurigorrientzat, Nase handi zamarra eta Juanjo Valentziak bikain kornerrera, orain bai. Baloia hortik ateratzea asko kostatu zaie Zurigorriai, eta Juanjo Valentziak azkenean bikain. Hortxe duzue. Errematzea buruz oso ona eta Juanjo Valentziak atzamar puntaz kornerrera. Hor baloiak goian ipitze dutenean, hor bere korputza azaltzen dute, oso handia dira, berriz ere bai. Oso arriskutsua dira falta horietan eta kornetan, hor handia dira eta arrisku handia azaltzen dute. Orain Zurigorrien erasoa. Baloia Valverderentzat izan daiteke, hala ere. Hor nagusitu dena Pounas izan da. Mendiguren berarekin burrukan Pounas nagusitu da. Eta pasea zuzenean kanpora Pounasek. Dena den Juanjo Valentziaren arean jokalari bat min hartuta dagoelako bota dute Txipriarrek baloia kanpora. Hortxe da epailea ere, lurrean min hartuta dagoen jokalari horren gana. Bueno, hauek olako gauza. Eta brau izan daiteke. Bai, olako gauza egingo dituzte. Ezakiten zuten didazun. Bai, Pedro Mari. Bai. Txemi sartzen da. Azkenean badirudi arazo guztiak konpondu egin direla hemen.
Eta Valverde. Ez dakit, aldatuko duen orain. Iruretak, behintzat. Aulkira dei egin dio. Iruretak Alkizari, berarekin hitz egiten ari da. Eta laizzer egingo du bigarren aldaketa, Jabo Iruretak. Valverderen alegia ona izan da, baina baloian kanpoan zegoen Gasteiztarrak harrapatu duenerako. Andrinoak ikutu du buruz. Josu Urrutia orain. Edu Estibari. Estibari berriro Josu Urrutiari. Josu Urrutia Larrazabal ikusi du bestaldean. Mendiguren ere bai. Larrazabalek jaurti. Erretxaz bat egonda hor. Baloia kontrolatu duena Andreu. Mendiguren Valverde area barruan. Hortik erdirat ez da bat erreza. Mendigurenen erdiraketa. Eta baloia kanpora joango da. Badirudi Txemi Galarragak orain entzuten duela gora botza, sartzeko modu ere baduela, aurrera Txemi segiro dago hor aulkien inguruan. Bueno, giro lasaian nik entzuten dizut, esaten duzuna, baina ez dakit nira hotxa behar moduan heltzen zaizun. Ez da... Guk ez dugu entzuten bere abotza, ea Jorretako gure lankideen gana iristen den Txemi Galarragaren abotza. Ez dakit Jorretako gure Josu Urrutiaren jaurtik eta jokalari baten gorpuzera joan da, orain Edu Estibarizek ikutu du. Andrinua, Josu Urrutia, hortxedak Guerreroren jokaldia, Josu Urrutia Valverderi, Valverde goikotxea dauka aldamenean, Valverde gerdiratzea erabaki du, buruz, urrundu dute lehenengo eta gero hankaz. Txipriarrek, Josu Urrutia ez da heldu, gogitxeik dauka baloia, Mendiguren berarekin burrukan, azkenean Josu Urrutia nagusitu da, Ziganda ez dago jokoz kanpo, badu aukera Zigandak, hortxe da erdirak eta txarra. Baloia zuzenean kanpora. Bai, Atletikek... Zurigorriek nahi dute, presionatzen ari dira, baina azkenengo metroetan zerbait falta zaie. Bai, falta zaie batiz bat erdiraketa honak egitea, ez? Orain arte dituen erdiraketa guztiak oso kaskarrak izan dira. Eta hor dago askotan jokoaren kakoa, ez? Erdiraketa honak egiten direnean beti arriskoa sortzen da. Eta momentu honetan Atletik arriskoa sortzen du, baina ez berak gauzak ondo inditulako, baizik eta besteak ez dutelako olako maila erakusten horratzealdean, ez? Erdiraketa pare bat ona egite bali maituzte, nik uste dut gola etorriko likele. Aukera orain berriro etxeko talderen zata izan daiteke, dena den Estibari zonto ibili da, baloia urrundu egin du, dena den Rizos, baloia harrapatu duena, Jaralambuz eta Rizos ez dira ondo moldatu. Txemi Galarragak behar bada zerbait izango du kontatzeko, ez. Zelaiaren beste puntan dago, baina ez dauka hitz egiteko modurik, beraz geuk jarraituko dugu hemendik. Falta egin diote Kuko Zigandari, eta Goikotxearen ordez orain, Alkiza zelairatu behar du Iruretak. Ikutu zago noin zer aldatzen duen, eskuinetik Valverde, eskerretik. Jaurtik eta kanpora Mendigurenek egin du, zetorkio moduan bitan pentsatu gabe baloia astindu eta Mendigurenen jaurtik eta kanpora joan du. Aldaketa honek zer ekartzen duen, ez? Goiko nik usten dut nahiko nekatuta bezala ikusi dugula, eta Alkiza sartuta txispa gehiago erakusten duen taldeak, ez? Nik usten duen momentu honetan jokatuko dela goian, Valverde, Ziganda eta Alkizak hiruko lerro horingo dute goian, eta arrisku gehiago egiten duten da aukerarik sortzeko modu dian golak egiteko. Orain, lehen baino presio handia egiten ari dira Zurigorriak, hori bai. Jaralambuz ekatzeran, Kastanaz,
Kastanasek. Berriro ikutu du baloia. Hortxe harri da Mendiguren. Zangarizekin burrukan. Berriro etxeko taldea nagusitu da. Eta baloi hori atezainaren zata. Ondo kalkulatu du bere irteera Valentziak. Eta baloia bere taldekide batek ikututa zetorren arren, bikain harrapatu. Baloia Zamburicek ikutu du. Gogic, Andrinua kendu dio. Mendigurenek orain. Mendigurenek Alkizarekin jokatu du. Alkizaren pasea Zigandaren zat. Ezkerraldetik badu sartzeko lekua Zigandak. Erdira begira dago. Erdirak eta ingo du. Kastanasek aurre hartu dio Valverderi. Zaralambuz. Estibariz falta egin arren. Aurrera jarraitzeko agindu eman du epaileak oraingoan oso ondo. Julen Guerrero. Josu Urrutia. Berriro Julen Guerrero. Guerreroren pasea Alkizaren zata. Josu Urrutia. Estibarizek lehenengo hankaz gero buruz ikutu du. Josu Urrutiak pase txarra. Mendiguren lurrera. Ez du faltarik ikusu epaileak. Biek elkarrekin topo egin baitute hor. Gogic lurrera. Ez dago faltarik. Oraingoan ez du epaileak utzik egin. Eta hor bai. Gogicek berak Mendigureni zarrera itxusi egin dio txartela ateratzeko moduko egia zan. Badirudi lehengo jokaldian gertatutakoaren bengantza izan dela nolabait izateko. Bai, nik uste eta ala izan dela, bera ikusi dut diotela falta bitatu eta bera falta egitea jonda, jokalarian bila jonda. Orain ematen du aldaketa hauekin txispa gehiago ematen du daukala atletikek, ez? Ritmo biziago ipini du eta nik uste dut zerbait diteko modua dela. Egin beharko dute kontu zibili zelai erdian, ez? Oin goian jende asko dago, presio hori gainditzen bali madu beste taldeak gero zelai erdia jende gutxikin gelditzen da, horri ibili du oso ondo konzentratuta taldeak. Sekula baino atzerago sartuta daude Anortosizekoak. Larrazabaletako baloia. Alkizari falta egin dio bere markatzaileak. Andros Panayotuk. Denpora alperri galtzen ari dira txipretarrak. Normala denez, epaileak usten dioten bitartean, horrela jarraituko dute. Larrazabalen erdiraketa orain, erdiraketa ona izan daiteke, Kastanasek ikutu, Jaralambusek urrundu du, Gogic eta Andrinua, eta lurrera erori da Pounas, bere burua lurrera bota duela adierazi du epaileak, ez dakit hori esaten ari zaion ala falta adierazi du. Ez falta adierazi du, igual esaten ari zaiona da, txartel emate erakusteko ez, jokaldi arriskutsua zelako. Baina nik uste dut hor dago arazoa pixkate atletik ukilikena ez. Bere presioa goian pasatze bali madute, gero hor zelai erdi hortan sortzen da utzune bat, eta arriskua sortu lehike ez. Baina nik uste dut atletik arriskatu behar dula, golan bila jo behar dula. Orain aldaketa dago, Andreas Muskalizen taldean, aldakeletara joan dena Rizos da, eta laiztari jakingo dugu zein den zeleiratu den gizona, atzelari bat, Basos Menalarkiti zain zuzen ere. Ikusiko du, nun kokatzen den jokalari hau, aldaketa horrekin ze egin duen. Eta talde atzeago sartu duen, bizka bat jende berriakin txispa gehiago ematean nahi duen ekipa. Ekipa ikusten daia fizikoki nekatuta dagoela, Anortosiz taldea eta atzean sartuta dagoela. 20 minutu bigarren zatian, 2 eta huts Anortosiz taldea aurretik, zurigorriek oraindik ez dute goli sartu, naiz eta bigarren zatian horretarako aukerak izan. Eta honelako jokaldietan oso arriskutsuak dira gizon hauek. Dena den, Andrinuari falta egin dio orain atzelari ez, aurrelari txipretarrak, hain zuzen ere, Gogitxe. Hor ikusi dugu irudi batean eskua ematen ziola epaileari, ez dakiz ze adierazi nahiko zion horrekin, ez? Baiet, konforme dagoela, falta egin duela horrelako zerbait. Bai, askotan ez dakio, konforme dagoela o beste zerbait nahiko duen esate horrek.
Iganda. Josu Urrutia. Mendiguren. Larrazabal dauka bestaldetik, oso ondo ikusi du Mendigurenek. Larrazabalek erdiratu egin dezake. Hortxe da erdirak eta ez da txarra. Baina indar gutxitxoz egindakoa izan da. Dena den Josu Urrutia diritsi zaio baloia. Alkizaren jaurtik eta indarrik gabe atezainaren eskuetan. Ikusten dut zerbait gehiago bilatu behar duela. Hankatan hartzen duten baloia eta lekuakin atzelariaren bila joan behar dela. Bat-baten aurkako leia hortan hasi behar dutela egiten. Ikusten dute oso erdirak eta kaskarrak egiten ari direla. Ez direla iristen sekula baloia atletiko jokalariarena. Eta bat-bateko leia hortan azte baldin badira berri irabazten duten. Valverderen pase Estibarri zentzata. Arambolusek aurre hartu dio. Aralambuz. Ondo gainditu du Josu Urrutia. Mendiguren ez da baloi horretara iritsi. Base ona izan daiteke orain. Juanjo Valencia zurri bili da eta ostikoz oso urrutira bota du baloia. Horrelako baloi luzeetan arazoak izan ditzake atletikek. Zurigorriak jotakeari baitira erazoan. Naiz eta sarritan bihotzaz gehiago jokatu buruaz baino. Bai, eta Juanjo Valenciak ikusten da talde aurreratuta dagoela. Egin behar duena da, hori, pixka bat aurrera jokatu eta baloi luzio horietak bera iritsi lehenago. Falta Zamburitxek atera du. Baloia Larrazabalek ikutu, Alkizak ere bai buruz. Mendiguren orain. Eta Mendigurene falta. Mendigurentzat txartela. Jokaldi horretan ostikada bat emateagatik. Txartela Mendigurene. Bai, nik ustean dut hor pixkat galdu indala, ez? Ikusi du sarrera, falta izan leke, baina gero beste jokalari bat etorri saio zapaldu dio eta bera beste ostikada bat eman du, ez? Nik ustean merezitakoa dela. Eta hortxe daude kamiladunak, denpora apur bat gehiago alperrik galtzeko. Bai, behaiek dana partidua gelditu ingo dute, ez dute nahi kontrara erasorik eukitzerik, nik ustean dut taldeak asko sobeto daola ja dana ipinita daunean, gelditu dute parti guztia, denbora pasatzen da, behaiek berreziak kokatzen dira ondo, hori erakusten nahi dira momentu honetan, da horrek esan nahi du, futboleko gauza batzuek hartuta dauzkatela, ez? Ikonezago nola jaurtitzen duten hau, baliteke zuzenean jaurtitzea, hortxe doa oso gora. Valentzia atezainaren atzekaldean dagoen jente hartera bota dute baloia. Eta hauek ez dute bueltatu nahi, orain bai. Hogeita 5 minutu eta hemen ezer gutxi aldatu da. 2 eta huts, Anortzosis taldea nagusi. Josu Urrutia, Larrazabal, Larraintzar, Josu Urrutia. Mendiguren. Mendigurenek aurrera jarratzen du, falta egin diote, orain jarraitu egiten du, eta azkenean adierazi du falta hori epaileak. Aprobetxatu beharko du atletike jokalariak, ez? Ikusten dute bestela jokaldiak egin ez dutela zer lortzen, falta jaurtiketa hauetan. Nik ikusten dut landutak jokaldi bat egingo dutela, hortikanen ez dakik Guerrero ausartuko dan atera botatzen, hor ikusten da jendea ondo kokatu da hola jokaldi bat egiteko, prestatuko jokaldi bat egiteko. Jolen Guerreroen jaurtiketa kanpora. Oso zaila. Ez asko bati, baina kanpora. Baina oso zaila da hortikan gol egitea. Nik uste dut hortikan gogor jo behar dela eta jokalari honek egiten duenak gehiago ondo kolokatu baloia, ez?
horre bazioen bere inguruan Larrazabal da beste jende bat, beste jokaldi bat egiteko, ez? Beste aukera bat sortzeko. Nikos Panayotu atezainak, ipini du baloia jokoan, Estibarizek buruz ikutu. Andrinuak beste horrebeste egin du, Josu Urrutia orain. Estibarize berriro Urrutiari eman dio, Mendiguren. Larrazabalek zelai erdia gurutzatuko du, hortxe doa loiuko mutila. Alkiza dauka laguntzeko prez, baina Guerrerorekin jokatzea erabaki du. Mendigurenek Josu Urrutiari. Josu Urrutiak Valverderi eman dio. Valverdek ez dakiz erregin, zigia esan laguntza ondirik ere ez du. Larraintzar, Mendiguren, berriro Zigandak Mendigureni, Alkiza, Guerrero, hori zaila zen, hori oso zaila zen. Eta baloia orain zuzenean kanpora. Zaila zen baino, horre ikusi jokaldi hortan zaila zela, bai, oso zaila hori ertetzea, baino beste jokaldi bat egin dute ja, ez? Ja, pixka bat baloia gehiago mugitu dute, behetikan jokatzen ari da bain, nik uste dut ondo ari dela, baino ez dira hurbiltzen area ingurura eta arriskurik sortu. Hor dago pixka bat Athletic arazoak gaur. Lehentxogo zelairatu den Basos Melanarkitisek Alkizari falta egin dio, area ertzetik 10 metrotara jarriko dute baloia zurigorriek. Ez dugu esango atearen parean dagoenik, baina lehen Guerrero jaurti duena baino erdirago bai. Orain behar bada Inigo Larraintzarrek ere izan dezake baloia astintzeko aukera. Josu Urrutiak aterako du, Guerrero jokaldia ensaiatutakoa, ezaia ondo irten. Larrazabalen pase arearantz, Guerreroren buruka da, atezainaren eskuetara. Nahi izan dute jokaldi bat egin, ondo dago, nahiz eta ez ondo erten, ez? Olako gauza egin behar dira. Jaurtiketak askotan nahiko urruti goten dira egiteko, eta gauza batzuk prestatute landutako jokaldiak goten dira eta hori egin behar dira. Mendigurenek harrapatutako baloia Andrinuari eman dio, honek Larrazabali, eta hortxe da Kuko Ziganda. Zigandari garbi kendu dio baloia Andreuk. Ez dira gero elkarrekin ondo moldatu txipretarrak, eta hori Estibari zentza luzeegia izango da. Paseetan, erdiraketan utz asko egiten ari dira, ez? Askotan ikusi behar da zelaia nola doen, eta baita ere garrantzia handia izaten du baloia nolakoa den, ez? Baloia desberdina da, hemen jokatzen dutena, handiagoa da, igual pixuare igual ez du berdina izango, eta askotan hori nabaritzen da, ez? Da igual Athletic gaur hori pasatuko zaio baita ere. Alkizak ezin izan du baloia buruz ikutu, Panayotu gaurre hartu baitio, Guerrero, Larrazabalek Larraintzarrekin jokatu du, hortxe da Nafarra, Josu Urrutia, Guerreroen jokaldi dotorea, aurrerantz jarraitzeko modua, baina azkenengo erretxase hori luzeegi atera zaio, dena den baloia Larrazabalentzata, Alkiza dauka bere aldamenean, hortxe da Donostiarraren erdiraketa, aukera Valverdek izan dezake area ertzean, jaurtiketa Kastanazen gorpuzera, Josu Urrutiak jaurti, eta baloia ez da kornera egiten, atezainak harrapatu baitu. Guain ikusi du jokaldi hortan erdiraketan nahiko ona izan dela, eta bigarren baloio horreta jendea zegoela, ez? Valverdek hartu du eta atzelaria hor oso ondo tapatu du bere jaurtiketa, ez? Baina Athletic nik usten dut bihargo zati honetan hobeto ari dela, ez? Hobeto mobitzen ari dela baloia, falta zaiola erdiraketa horietan hobeak izatera eta jendea egote hor barruan, ez? Nik uste dut hori falta zaiola, behaiek ez dute ezer egin eta ematen du Athleticek bigarren zati hau asko hobeto eramaten ari dela. Gola falta zaio, hori da importanteena futbolean, baina nik uste lehenengo denborat zatitikan asko mejoratu duela Athleticek. Ez dago dudarik, eta jakin nahi nuke, ez dakit Joanan kronometroa martxan dagoazu, baina bigarren zati honetan zenbat minutu jokatu diren. Oso gutxi, nik usten dut
orain arte 7-8 minutu geldik egon dela, nik hori garbi ikusten dut, kanpoa joan Begira, baloiak. oraintxe bertan esate baterako, Kamilaz atera duten jokalaria, zelaitik kanpo, atera bezain laster, berriro zelairatu da. Irten eta zutitu gauza bera izan da. Bai, eta hor da, minututa erdi inguru hori galtzen dana, ez? Eta hola pasatu da 3-4 aldiz, baloia kanpoan askotan, falta asko. Valverderen jokaldi orain area barruan, lurrera erori da, ez da faltarik egon gure ustez. Hor ere ez, Alkizaren jokaldia, eskuinez jaurti, baloiak Andreuren gorputzean jo du, oraindik ez da arriskua. Guztiz, urrundu inguru hortatik eta kornerra lortu du Ziganda. Zurigorriek nahi dute, hor ari dira, baina ez dute azkenengo kolpe hori eman orain arte. Hortxe da korner jaurtik eta atezainak eragozpen handirik gabe harrapatu du, naiz eta une batez baloiak iez egin. Horra asmatu behar da beste zerbait, ez? Jende altua du, atezaina ondo ateatzen da, ez? Behian jokatu behar da, jokaldia behian egin behar dira. Mina orduan egiten zaio olako jendeari, ez? Jende handiari gutxiena gustatzen diona baloia behian eukitzea. Eta hor, uste dut hori gehiago landu behar dutela. Mendiguren jaurtik eta baloia kornerrera. Jaurtik eta horrek, bigarren gola sartu duen Pounazen bizkarrean jo du eta kanporako bidea hartu. Kornerra jaurtitzeko prest, berriro, Julen Guerrero. Motzean oraingoan, Valverderekin jokatu du. Valverde berriro Guerrerorentzat. Guerreroren erdiak eta kurpila handia emanez. Estibariz ez da iritsi. Ondo atera dute arriskua inguru hortatik Txipretarrek. Gogicek bestaldean, oso ondo. Ikusi du Pounasek erdiran, ase utza egin duen Pounasek. Eta orain txartela, Larraintzarrentzat izango da, baloia eskuaz ikutzegatik, ala zergaitik. Ez dago txartelik. Ez dago txartelik. Hor oso gaizki, jokalaria, ez? Arrisko handia sortzeko jokaldi bat zen, atletik guztia harrapatu desorekatuta denak area barruan sartuta, eta kontrarazo oso arriskutsua. Moztu da, falta bat egon da, eta berze nik usten dut ondo dela. Valentziari iritsi zaio, baloi hori falta atera ondoren. Larraintzar, Larrazabal, Valverde, eskerralde hortan orain Valverde, Alkizare laguntzeko prest, baina Valverde garearantz botatzea erabaki du, horrela ez dago zereginik. 11 minutu falta dira partido amaitzeko, eta horrez gainera, epaileak luzatu nahi duena, ez dakitzen bat izan daiteken, hortarako arrazoiak egon arren. Bai, arrazoia handiak eta denbora asko luzatu behar du, baina horreidia jokatzen, epailea ikusiko du nola dijoan partidua eta beak nahi duenean moztuko hori ziurrean. Valverde, Estibariz dauka atzean, ez da hortaz konturatu, jokaldi egin nahi du, falta. Marrazainak ez du ikusi, baina falta, gure ustez, garbia izan da. Ez dakit azkenean kornerra ezote duen adirazi epaileak, Marrazainak ez du banderari jaso ere egin, ez falta adirazi du. Erdirak eta on bat ikusten dugun, ez? Aukera bat egiteko modua. Hortxe da, Estibarizek buruz errematatu nahi izan du, Zurigorriak ez dira konturatu baloia non gelditu dan ere. Inorrez baita joan, baloi horren bila. Oso urruti zion jendea baloi hortatik. Jendea bigarrengo sotoinan zaizion baloi horren zai, eta lehengo atea dute ez, jendea oso urruti. Zankaritzek atzerantz, baloia Meral Arkitizek dauka orain hanketan, Larraintzar nagusitu da hor ondo, Juanjo Valentziari eman dio, eta honek Estibarizekin jokatu du. Mendiguren pasea Alkizarentzat. Alkizaren parean Panayotu. Ondo jokatu du Alkizak. Honen erdirak eta kurpila hundi emanez,
Valverde ez da iritsi, Kastanaz bai, baloia kanpora joan daiteke, ez, indarri gabe joan da, eta Jaralambusek harrapatu du. Bera da baloia aurrerantz daramana. Basea egalera. Andrinua eta Gogic. Gogicen pasea, Larraintzarre moztu du oso ondo. Eta baloiaren bila berriro ere beradoa. Baina bigarrenean ezin pasea bera nahi bezala eman. Guerrero gazteran, falta egin diote, baina jarraitzeko agindu eman du epaileak. Mendigurenek Zigandari eman dio. Ziganda berriro Mendigureni, Josu Urrutia, Julen Guerrerok Valverderi, berriro ostikada eman diote Guerrerori baloirik gabe, eta orain atzeko sakea etxeko taldearen. Ematen du Guerreroen bila dabiltzela, ez? Bai. Hirugarren o laugarren ostikada badu, gaina atzetik ematen diote beraren bila dabiltzela. Hogeita 18 minutu betediko dira hemendik lasterrera, Anortosisek 2, Gogic eta Pounas golegile, biak lehenengo zatian, Atletikek utz. Mendiguren, Larrazabal bestaldean bakarri, badu leku aurreran joateko ere, ez da usartu. Alkizaren pasea Zigandaren zata. Zigandak oso gaizki. Zapuric, utz egin du pasea moterakoan honek ere. Estibarizek Mendigureni jaurti egin dezake, pasea Zigandaren zat luzegia. Oso zaila da hor pase ona egitea, gaina horiek gaur erdian oso ondo itxita dute, eta pase balima da beti luzeo atezainantzako izango da. Nik uste dut, denbora gutxi falta da, buruare eukiko dute azkar egitean egitula gauzak, baina egaletatik jokatu behar dute, egaletatikan, eta gero lehen Alkizak egin duna, atzelariaren bila jun, eta albali modu ondo ordiratu, ez? Nik uste dut hori dela inbehar duten jokaldia. Guerrero ikutu du Andrinuak Estibarizi. Mendiguren. Andrinua. Larrazabal. Josu Urrutia berriro Andrinuari. Honek ondo ikusi du eskuinaldean Estibari. Estibarizek. Utsa handia egin du pase ematerakoan, behar bada zerregin jakin gabe egon delako. Baloia Jaralambus dauka. Gogicek baloia ondo babestu du, pasea bestaldera Jokos Kampo. Garbi ikusi dugu, Larrazabalek Jokos Kampo utzi duela, bigarren gola sartu duen Pounas. Josu Urrutiak Larraintzarri, hortxe da Julen Guerrero, basea Valverderen zata, ez dauka inguruan inor laguntzeko. Alare Valverde jokaldi egina izan du, hor ez da faltarik egon epaiaren ustez, ala bai, adierazi egin du. Bai, heldu indio, eskuakin heldu indio, eta hori da jokaldi egin behar dutena. Beren atzelaren bila jun, eta, zenek irabazten du lehia hori, ez? Valverde berriro area ertzean, hori egitea ezan erreza. Gogic, aurrekaldean. Andrinua kanpora bota du, alboko sakea. Baloia ondo babesten ari dira. Talde honek esperientzia handia du, Europan ez behar bada. Baina jokalari veteranoak dira gehienak, 29-30 urte ingurukoak, batzuk hortik gorakoak ere bai. Andrinuak Larrazabali. Alkizak ikutu. Julen Guerrero garbi kendu dio baloia. Jokalari horri, Ziganda. Julen Guerrero, Zigandari falta egin diote gure ustez. Zigandari falta egin diote.
Bai, oso garbia izan da falta. Gaina ondo mateko baloia zeuken Guerrero hori eta eutzi egin diote hor epaila gaina inguruan zela. Askotan hori izaten dugu, gero denborarekin igual pasako dena, ez? Ja ikusi gauzak gola dijoaztela eta lehenbailen bukatu eta... Eta hor falta Alkizari egin diote. Baina badirudi epaile honek txartela lehenengo zatian bukatu dituela denak. Bai, eta gero ikusi behar faltak nun pitatzen ditun, ez? Urruti. Azkar atera dute, zurigorriek Alkizaren erdiraketa, Ziganda ez da iritsi, eta azkenean Kastanasek baloia kornerrera bota du. Kornerra izan da, horari dira Bilbotarrak. Bigarren zati osoan zehar, Nikos Panayotu atezainaren inguruan, baina azkenengo ikutu hori falta zaie. Bai, hor falta zaie, hori, erdiraketa hon bat, eta gero hor inguruan egotea jendea, ez? Hori falta zaien, bigarreko zati honetan Atletik oso ondo. Ziganda, hor jokalari mordo batago eta hortik baloia ateratzea oso zaila da. Gogic berriro, erasoan, Larraintzar dago berarekin. Gogic eta Larraintzar bikain, oso ondo. Eta gainera, Mendiguren eman dio pase dotorea. Alkizari falta. Beti geldituko dute zea jokoa. Hau egiten dutena hori da, ikusten dute behaiek gezkiko gatuta dudela, eta geldi egiten dute. Hortako da, epailea. Izango da, nik ez dakit zamagarren falta, ez? Eta epailea txartelak lehen esan dizuena, ez? Txartelak urteta ditula. Estibarizen barnekaldia eskuinaldetik erdiak eta egin nahi zuen, hanka oso azkar sartu du Karalambusek eta baloia kornerrera. Onerako jokaldire baten etorri daiteke Zurigorrien gola, etortzeko abaldin bada. Gaur asteartea eta amairu da eta ez dirudi Zurigorrien egunik onena denik. Zigandaren buruka da, baloia, kanpora. Ez dakit kornerra izan denala, ateko sakea dira zidu behintzat epaileak. Eta nik uste, hor, txipretar jokalari baten gorputzen joduela, balitik ez. Ez, oso kanpora bota du. Ikusten da behai fizikoki ez daudela ondo, nekatuta, oin ikusten dugu buruz ere baloirik ez dutela hartzen, ez? Segi behar da, epaileak azkeneko txistua joa arte, jun behar da golaren bila, eta askotan saria eukitzen dute, hola biltzen diranak. Baloia sortik irten dena, Zozos Andreu izan da. Eta orain falta, eta txartela ateratzeko keinu egin du, ez dakit aterako duenela ez. Txartela bai, bederatzi zenbaki duen Gogichentzat. Gogichin txartela, 44 minutuan. Nik ustean lehenago zan behar genula hori, ez? Hala lehenago ateagoko zuen. Honen nik ustean merezita duela beti horri bilida batekin da bestekin, Guerreroekin eukidu olako arazo bat. Eta hor jokaldi hortan merezitzen. Panayotuz atezainak abantaila du, hor falta egin dio Valverdek, Zigandak barkatu. Oso ordirak eta txarra izan da hori. Hor danak abantai guztia dana atezaina dauka eta ematen du txartela, ez dakit txartela atatzeko didan jonda atezainari, baina bueno. Denbora pila pasatzen ari da. Atezain honek galdu ditu 3 minutu bera bakarrik. 45 minutua bete da, hemendik aurrerakoa epaileak nahi duena izango da. Mendiguren pase arearan, Zigandak ezin, Kastanasek urrundu, Valverde ez da iritsi, eta behin aukera Gogicek izan dezake. Hor bakarrik ari da bigarren zati osoan lanean, baina egia esan bere lana oso ondo betetzen ari da. Josu Urrutiaren falta, hori da txipretarren nahi dutena, eta orain denbora gehiago alperrik galtzeko beste aldaketa bat. Anbairu zenbakiaz, George Panayi zelaidatuko da. Eta ikusten zago nordoa. Pouna, bigarren gola sartu den gizona. Motzean jokatu dute. Txipretarrek,
Hortxe da. Zamburic. Julen Guerrerok zigandari, Mendiguren, Josu Urrutia. Azken aukera izan daiteke zurigorrientzat. Are ingurura iristen badira behintzat. Valverde, ondo, Kastanaz gaindituz. Eta asmo ona zuen hor, Alkizak. Baina azkeneko momentuan Zozoz Andreu izan da baloiak kanpora bota duena. 47 minutu. Beteko dira oraintxe bertan. Alkizaren korner jaurtik eta ez da bat ere ona. Baloia berriro kornerera bota dute. Zipretarrek oraingo honetan Estapro izan da. Berriro Alkiza ateratzeko prest. Hortxe da Alkizaren jaurtik eta horrela ez dago. Inola ere, golik sartzerik, atezainak ut haundire mate egiten ez badu behintzat. Bai, horiek lehen esan duguna da, pixkat beste gauza bilatu behar da. Amaitu da.